Y lagunok netorlatzat zelen kanalera ondiek horri WhatsApp berrogen mila Speedfreaks honekara orkoak eta daka pila bat batzen dituen joko hau da tiroak eta lasterketak eta sarraskiak eta denetarik hemen alfa bat daukagu eta kanalean bideo bat daukazu helen daiziko minuto horiek frogatzen eta bat hemen daiziko streama garaten nuen bideori bat ez ere bada espada ez nekielako zuznekoen altzen duda ez baina honetan saiatuko gara kaina ematen Death Rally Put the pedal to the floor! Vale, ven así da. Joko honen helburua da zonalde horietara heltzea eta gero No one's faster than us! eta sentitzea da lasterketa bat eta guarda puntuak eta handiagoa lortzea beste taldea baino batida guardatzen eta autokotzea berrea den gutxi gora bera Wall of Tanks orain sentzitu naute baina lasterketa egiten eta horko ekin alfa bat denez gartu genuke pero hauketua horretu eta bat eta ditzu paregat izan da eta zonaldea bakoitzean egon behar zara denbora bat urrengo zonaldea joan altzeko eta bere gana jantea zuten maizokoa joko hemen berdintzena eta nara dute bideo Race there, boys! Da, lehenago itxamak hartzen duzu puntu estrak eta ez dakidana da, ia dauden hemen bidea laguntzeko zatxoak eta
cheated and got theirs first. La fatale. Vale, hasiko gara berriro. Zuzenekoaren gauzak eta bar. Esaten zuen modu, hemen ja partida galduko dago. Oi! Get to the finish! They made us look like a bunch of kids. Daka Mario Kart horkoekin. Hala, jarraituko dugu. First boy there gets the loot.
see it and got theirs first! Bueno. Spam. Ah, vale, ulertuta desde grakotzea. Ondo ulertu baldin badu. Tuvo este bacho. Mira, hori ez nekien gaur deskubritu gauzatxo berria. Race there, boys! See it and got theirs first! Pongo a esto al
Pasen a con esa toda aquí. Get to the new point! Bueno, quello... They cheated and got theirs first! Vale, ho andato ai tech. Ai, guarda ma... Kriston paliza jasotzen ari gara. Ai, quasi manca. Race there, boys! Bai, tankearekin. A ver. Get to the new point! They cheated and got theirs first! Daka. Ah.
Hago paliza. Ay, ay, ay. Va a ser... Metini. Oi! Get to the finish! Aldo. Ah! We got cropped! Bueno, azkenengoak ere segara gelditu. Hau gerrako izan ziteke. Ai. Put the pedal to the floor! They cheated and got theirs first! Puede ser que me siento primero la cual
versio, homsetes pikutera. Race there, boys! Them gits were faster! Bueno, World of Tanks ja Warzone honekin alderatuta gehiago estrategia. Eta hor espawna soilik edo tanke egin. Daka. Race there, boys!
They cheated and got theirs first. Se no la hago paliza. Perfecto de Garen. To the new point! A ver. Them gits were faster!
merezi duzu ikutera joatea. Venga. Podemos ayudar. Opa, aí. Jogou a bugatzen da. Ai. Berriro. A ver. Race there, boys! They cheated and got theirs first!
They see it and got theirs first. Beti etzunean taldekoak lehenago. Pero Mabietan. The new point! No one's faster than us!
to the end! We cropped them good, boys. Bueno, ez da nire gauzarik markarik onena. Bueno, ya azkenengoa. Put the pedal to the floor! They cheated and got theirs first! Un bolidoarekin. Partida tiratu helburua bete du.
They cheated and got theirs first. Ai. Bugatu berriro. Da uste dut hemen utziko dugula. Ni esker zuzen guztioi, espero gustatu zen zaizuela.